Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatua izateko. Erruki jauna. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakera lurrean gogoko gozonei. Ainandi eta ere zaitugulako, gorazu, bedeinkatu azu, gorespen zuri, auspez adur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren dotz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure bidea. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren arretan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu, zure erakutsiak beti gogoan erabiliz, hitzez eta egitez, zure nahia bete dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen liburutik, egun haietan Zifko basamortura jaitsi zen Saul, 3.000 mutil Israelar aukeratuekin Daviden bila. David eta Abisai iritsi ziren garez etxaien txabolategira, eta anakitu zuten Saul lo, gurdien herrian etzan da, bere buru ondoan lantza lurrean sartua zeudala. Abner eta gudariak ere lo zeuden, haren inguruan izan da. Orduan, Abisai honela mintzatu zitzaion Davidi, jainkoak gaur eskutan jartzen duzu zure etxaia, utzi ezaidazu lantzakara batez lurrari josten, ez du beharko bidarenik. Davidek ordea Abisairi, ezin, ez bai daiteke zigorri gabe gelditu jaunaren gantzurtuari eskua erasten dionik. Orduan Davidek hartu zituen Saulen buru aldetik lantza eta urontzia, eta joan egin zen. Ez zituen inork ikusi, ez zen inor hartu, ez da esnatu ere, denak lo zeuden jaunak lo askotan bializien eta. David beste aldera joan zen, eta han urrutik gelditu mendigari horrean. Saulen gandik tarte handia zuela. Handik Davidek oidu egin zuen, errege, ona hemen zure lantza, bidal ezazu mutil bat unamilia. Jaunak ordainduko dio bakoitzari egin duen zuzena eta leiala. Jaunak gaur bere eskutan jarri zaitu, baina nik ez diot eskutik inatxi nahi izan jaunaren gantzurtuari. Jaunak esana. Kanta espiritu bizi emailea da. Ez da espiritua lehenengo azaltzen dena, bizia baizik, eta gero espiritua. Lehenengo gizona lurretik lurrekoa da.
bigarrena zerutik dator. Lurreko ura nolako, lurrekoak alako, eta zeruko ura nolako, zerukoak alako. Beraz, lurrekoaren antza daramatzagun bezala, eramango dugu zerukoarena ere. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Aleluia. Gorroto dizuetenei, berenka madarikatzen zaituztenak, egin otoitz gaizki esaka ari zaizkizu entzat. Masai batean jotzen zaituenari, eskaini zaizu bestea ere, eta zure soitanikoa kentzen dizunari, ez ukatu jantzia. Eskea datorkizunari emaiozu, zurea kentzen dizunari ez itzulerazi. Egin besteei, haiek zuei egitera nahi zendukaten bezala. Maite zaituztenak maite izanik, ze eskerron zor zaizue. Bekatariek ere maite dituzte beren maitatzaileak. Eta hon egiten dizuetenei hon eginik, ze eskerron zor zaizue. Bekatariek ere egiten dute beste horren beste. Ordaina hartzekotan aurrera dutakorik, ze eskerron zor zaizue. Bekatariek ere aurreratzen diete bekatariei, gero ordaina hartzekotan. Zuek ordea maitaritza zuen etsaiak. Egin hon eta aurreratu, ordainari zaion gabe, eta zuen saria handia izango da, eta goigoikoaren seme izango zeraten. Bera ere, ona baita gaiztoekin eta eskertxarrekoekin. Izan zaitezte erruki horrak, zuen aita erruki horra den bezala. Ez epaitu eta ez zaituzte epaituko. Ez gaitzetsi eta ez zaituzte gaitzetsiko. Barka ezazue eta barkatuko zaizue. Eman eta emango zaizue. Neurri zabala botako zaizue altzora. Eta betea eragina gainezkakoa. Zuek erabiltzen duzuen neurriz izango zareten neurduak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Nola baitere, Jesusek erakutsi nahi izan digu gure arteko goraberak nola saia daitezke konpontzen. Bai gure buruarekin egin ditzazkegun zaitasunak, baita gure ingurukoekin ditugunak ere. Eta Jesusek gaur bezala hitz egiten digunean, ez digu esan nahi justiziazkoa dena defendatu behar ez denik. Baizik eta esan nahi duguna, ze nolako metodoak erabili behar ditugu. Eta lehenengo irakurgaian horren ejemplu ederra agertu zaigu. Hain zuzen ere, David erregea eta Saul erregearen arteko burruk hartan, Saul zen erregea, baino jagoikoak David aukeratu zuen. Davidek Saul maite zuen, baino Saulek inbidia sentitzen zuen eta bera egin nahi zuen. Eta bere atzetik zijoakion Saul Davida ramatzera. David izkutuan zebilen, izkutatzen zen oazurutan eta arzutokitan. Baina, halako aukera eduki zuen. Bere aurrean Saul lo hartuko zuen eta arantza ondoan zuela. Bertan garabitzeko aukera ezin hobea. Eta abisaik ala esan zion, hilzazu zure etxaila baita, zu pertsekitzen ari dena. Eta jakina Davidek ez zuen nahi, Saulek bera pertsekitzea, baina nahi zuen beste modu batera konpontzen saiatu. Berari barkazioa eskeniz, maitasuna erakutsiz, eta modu hortan egin zuen, lantza hartu zuen, baina Saul zauritu gabe. Eta lortu zuen momentu hortan behintzat adiskidetzea. Saul ohartu zen Davidek maite zuela. Ez zuela bere kontra ezer
izateari. Horregatik Jesusek erakutsi nahi digu modu hortan saia gaitezela justizia defendatzen. Ez edonola, ez injustizia erabiliz, ez haserre, gorrotoa modu hortan baizik eta saia gaitezela maitasunarekin gorrotoa garaitzen. Baita ere, erakutsi digu errukitsuak izaten evangelio osoan. Ez gogorrak, ez zorrotzak, konprentsiboak, ulerkorrak izaten. Horixe da Jesusek eskatzen diguna, erakusten diguna. Besteak juzgatzean, zorroztasunez, ez dugu Jesusek erakutsi diguna kumplitzen. Jesusek erakutsi bai digu beste modu batean jokatzen. Gainera esan digu modu honetan guk besteekin erabiltzen dugu neurriz izango gerala epaituak. Eta ez digu esaten mehatxu bezala, baizik eta guk pentsa bezagun, ohar gaitezen, hanka sartzen dugunean, zerbait gaizki egiten dugunean, nahi izaten dugu besteak ulermena edukitzea, konprentsioak izatea, ohartzea etzela, hainin bihotz txarrez egin. Horregatik nahi du gu ere saia gaitezela modu honetan jokatzen besteekin. Ez gogor, ez zorrotz, baizik eta bihotz zabaltasunez. Jesusek erakutsi digun bezala. Eta hori da mesedegarria, ona denontzako eta denetarako. Sinisten dut jangoiko eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut are seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekatua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aitar guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu sufritzen ari diren pertsona guztien alde jangoikoak indarra, poza, animoak eman dezaizkien. Eska dezaiogun jaunari Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean
Eliza osoaren oparia Jainkoinkoari eskaintzerakoan. Zure misterioa bihotz berriz ospatuz jauna, apalik eskatzen dizugu. Zure handitasunaren osperako eskaintzen deguna, gure salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jainkoa guztidun beti ireko horri. Badakigu Jainko jauna zure ahalmen handiaren egintza dela, gizaki hilkorrei zure jainko laguntza ematea. Eta sendabidea hain zuzen gure izate hilkorretik ateratzea. Horrela gizon baten bidez galduak zirenak, gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, zure handitasuna itortzen dute engeruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta dezagun aigeruekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, Jainkoiko gure jaunonena. Zeru eta lurrak goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, ta gorapena, bedeinkatua orain ta beti, gurekana datorrena. Osana zuri zeru horietan, ta gorapena, bedeinkatua orain ta beti, guregana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio hontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kanizarturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio hontatik, hau nere odolaren kaliza data, ilun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nere hori. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semiaren heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu behituzulako.
eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkindu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senagarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Augustibun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinuan, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai duzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zornei markatzen digun ezkero, eta ez duten gauri eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozun elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozue pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko errotik. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko errotik. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko errotik. Hona hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren mailaraituak. Jauna, ez da zinor zure etxean sartzeko, baina esan zen bat eta eskuareko naiz.
egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, meza honetan, gure salbamenaren agiria eman diguzu. Egizu egunen batean salbamen hori bere betean iritsi dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren bakean. Eskerrak goikoari. Eskerrik